lotxagarria dala egoera, lotxagarria dala sektoreko langileek ba bizi duten egoera egunero. Lotxagarria dala hainbeste egun borrokan, hainbeste urte, lotxagarria dala bere lan baldintzak jarraitzia ba daren bezala, lotxagarria dala herrialdeko hitzarmena gabe egotial, lotxagarria dala ratioak esnaikoak izatia, lotxagarria dala langileak aizotzen egunero eroen lan zentroetan, lotxagarria dala egoliarren zaintza duina ez izatia, lotxagarria dala hilabete asko eskatu genitzuela bilerak formalak hainbat egunetan foru aldunderi eta oraindik ez dugula jaso erantzun bat. Gaur ere, hildo horretan, formalki eskatuko dugu bilera bat, eta esan behar dugu, 50 eragile baino gehiago haien artia, movimiento feministak eta pensionistak, gure babesa eman digute. Lotxagarria dala, emakumeen sektore izatearren egoera honetan egotia. Eta lotxagarria dala, egunero kalian egotia borrokatzen, euki behar zutena, zehozer, euki behar zutena, oda, lan baldintza duinak eta hitzarmen kolektibo bat, egotia egunero kalian, ze duela gutxi, pues Maite Peñak esan zuan, pues bueno, lotxagarria direla, hainbat ekintza, hainbat gauza egiten ari garela, eta nik esaten dutena lotxagarria dala egoera, hau bai da lotxagarria.